Espainiako politiak Indargoneko 61 kide atxilotu zituen. Inolako agindu judizialik gabe, gure etxe eta lanpostuetara sartu eta atxilo eraman gaintuzten. Besteek, poliziaren demokratizazioarekin fantasiatzen duten bitartean, errepresio politikoa jazartzen jarraitzen dugu. Bitartean, klubean erabateko isiltasuna. Gure armaiak ideak sederretik sistematikoki kanporatuak izaten ari diren bitartean, atxilotuak izaten ari garen bitartean, Osasunako zuzendaritzak poliziarekin konplizitatea mantentzen du. Baina aurretik ere, esan izan dugun bezala, ez gatoz negarra egitera. Gure jardunean berrestera baizik. Borroka antifasistan berrestera gatoz. Armaietan aldarri politikoak zabaltzeko asmoan berrestera gatoz. Eta autodefentsa zein borrokan berrestera gatoz. Gure lagunei esan nahi diogu gutaz ez kezkatzeko. Eta gure etxeiei gutaz kezkatzen jarraitzeko. Errepresioari hortzak erakutsi. Indargorri aurrera! Indargorri aurrera!